Mondragon Unibertsitateak aukera ematen du atzerrian ikasketak egiteko. Kanpoan izan eta itzuli berri diren ikasleekin hitz egin dugu. Nik ez dut Arrasateko fakultatean, informatikako 4. mailan, eta egona Irlandan. Eta nina klase igualian eta egona Finlandian. Ba, nina zen presagintza Oñatiko fakultatekoa eta egona zaurten Polonian Erasmus bezala. Ba, ni hemen uezin ikasten dut, atxarriko hizkuntzako magisteritza bat egiten denez, eta Islandiara joan nahi Erasmus aldian. Ba, nien presagintzako ikaslearen naiz, Oñatiko kampusikoa eta Finlandian naiz, Turkun. Parranda eta bidaia asko egin duten arren, gogor ikasi behar izan dute. Beti taldeko lanak eta bihaltzen zuzkuen, eta zaukoen bost ikasgai eta bost ikasgaietan egunero zaukoetun presentazio bat, edo, baina hori ikasi dugu, ba, kooperatzen. Ezberdintasunak, ba, asko dira, ez? Hemen klaseak teorikoagoak dira, eta irakaslearekiko erremanak zorrotzagoak, eta ez? Baita ere, unibertsitatean daukaten metodologia ere, hemengoarekin konparatuz ezberdina da, eta ni ustez modelo edo eredugarri izango litzateke. Beraien egonalditik gogorren azter egin zaien galdetzean honako hau erantzun digute. Gutxien? Bara, ba, janaria. Etxeko janaria izango lukoa ez da. Zeko egon bi ordu eguzkisa, bi ordu, eta gero argitxasuna zegoen bost ordu, gero. Klima zikua eta ondo eruat esan, minezo gehieta marrela dagoen ginen, Laponian, eta ondo, a ber, hotza, baina tapauta, hemen baino, eta hemen minus eta marrean, ditxasa. Gutxien gustatu zaidana, argiaren kontua. Azkenean, hiru ordu argi izaten genuen, egunero, ez eguzkiko argia, eza jasan ezina. Eta gehien zer gustatu zaien, dena? Berez, Finlandiana, ba, paisajea, azkenean hori da. Daukan gauza politxena da, paisajea, eta gero ikustia da nahi sostuta, itxaso gainean ibiltzia, erreketan, eta oza, ibili, eh? Eta gero, uran gainean, esan da belzkerak enantzan bizo, eta la terbetuloa da, ongi etorri. Euskatu kustua, ba, kosten nahi zuzautzia. Zagutu jende pila, ikusi dut beste metodologia bat nietzetean, ikusi dut beste metodologia bat ikastetxeetan, ezagutu dut beste herrialde bat guztiz ezberdina. Erasmus bera sortu den ambientia, ez? Ba, guk egoten, guk egon ginen bizitzen ba, residentzia baten eta denok ginen Erasmus. Baina guk egin ginen ba, ez dakit ba, lagunak eta ginen eskursinuak, beste leku baten bizitzia eta beste goiturak ez dakit janien lehen dena. Derrigorrezko izan dut zen, jutia. Nik gomendagaz esan, euneko egin.